Bueno, etzen hasierako helburua bai bazen lehenengo sailkatuen artean egotea, baina azkenean liga bat irabaztea edo txapelketa bat irabaztea ez da inoiz hasierako helburua izaten, oso zaila delako eta urte osoan oso ondo egon behar delako. Bueno, talde izaera izan da talde bat baloiarekin nahiko ausarta, beti aurrerantz begiratzen duena, eta baloi gabe talde bat oso konprometituta esfortzuarekin, bai atzerantza, bai presio altu batekin, eta azkenean hori da apur bat, ezta? Edozein momentuan prest egotea saiatzeko baloia ostu eta ahalik eta arinen besten atera iriste. Bueno, egia esan apur bat diferentea da, baina egia da etxean ia gehiago kostatu zaigula kanpoan baina. Etxean zelaia oso handia da, eta zelaia oso handia izatekeran espazioak okupatzea ere zailagoa da, eta zailagoa den heinean beste taldek ere aukera gehiago izaten dituzte espazioak okupatzeko eta min egiteko. Kanpoan zelaiak apurra txikiagoak aurkitu ditugu, eta zelai txikiagoetan apurra erosoago sentitu gara, jende oso hona daukagulako leku motztan, espazio gutxiko lekuetan aritzeko. Bai. Horre, Gabonetan igoera postuetik kanpo geratu ginen, segituan bi partidu galdu genituen etxean, beste bat berdindu genuen kanpoan, eta momentu oso zaila izan zen. Gero Betoñora joan ginen, eta Betoñon ere bat bira hasi genuen oso justu, eta hori izan zen momentu klabea, temporaldiko momentu klabea, hor irabaztea, eta gero behin Betoñon irabazita bigarren buelta honetan oso indartsu egon garela eta lideratza hartu genuenetik ez dugula gutxantilik egin. Hasieran aurkitu genuen talde bat, nazional mailatik jaitsi zen talde bat erritmoz nahiko ondo, nahiko prestatuta fizikoki, eta guk saiatu garena izan da ematen beste buelta bat joko arloan, azkenean ez da berdina nazional mailan egon edo Euskal Ligan egon, Euskal Ligan segurazki baloi gehiago izango duzu eta nazional ligan baloi gutxiago, eta Euskal Ligan bai saiatu garela hori lantzen gehiago baloiarekin momentua eta erasoan aritzeko momentua. Bai, zuk esan duzu moduan, hasieran bai partiduak hasi genituela, ez genuen lortzen emaitza handirik edo diferentzia handiko emaitzarik, baina aukera piloa egiten genituen eta azkenean egia da bai bategatik edo bigatik idazten genuela, baina aukera askorekin eta horrek emoten dutxu esperantza hori jarraitzeko eta bai bizitazko hori emoten dutxula segitzeko lehenengo postuaren bila lanean. Gehien kostatu zaizkionak taldeari izan dira adibidez Añorgara joan garenean, zelai txiki batera, hau da, zelaietan non aurkitu dugun joku zuzenago bat edo buruz askoz ere hobea izan bat zen leku batzuetan, hor aurkitu dugu zailtasun handienak, eskagoz horretara apur bat ohituak eta hor bai arazoak izan ditugula. Nik apur bat jarraitu duana nazional maila ikusten duana da edozein akats askoz ere gehiago penalizatzen dutzuela, hau da, egiten badozun edozein akats, igual Euskal Ligan utxe egiten da eta ez dozu askori nabaritzen, baina nazional mailan asko nabaritzen dozu, eta bai jokoaren velocidadie, jokoaren ritmoa askoz ere altuagoa dela, taldeak askoz ere prestatuago dago fizikoki ere bai, orduan nik uste dut maila igotzen dela desente. Behitu, aurton lehen taldeak garen itxerazko denboraldia egin daube bai, eta nire taldetik jokalari ugari joan dira bai aurre denboraldian eta bai urtean zehar beraiekin entrenatzen, eta bai sortu dela nolabaiteko erlazio bat bien artean, eta bai hori polita izan dela, ze jokalariak ere sentitu dute lehen taldetik hurbilago daudela, beraiekin entrenatzeko aukera daukatela, eta jarraituz gero igual aukera izan dutela bigarren federazio mailako kategoria baten jolasteko, eta bai sortu dela gogo hori gehiago bultzatzeko eta segitzeko lanean heltzeko.
bai, itxerazko garrantzia, ze azkenean jokalari bat igotzen denean lehen taldearekin, berak etortzen denean esaten du oso argi kriston diferentzia dagoela, eta horrek ere ematen dutxo zure taldeari bera datorrenean esaten dau hau ez da holan izan behar da, hemen gehiago apretatu behar da, edo ritmoa gehiago izan behar da, eta horrek sortzen da kompetitibitate gehiago taldean, eta egiten da taldeak ere bere ritmoa igotzea. Bai, batez ere hobetu behar du baloi geldian, hau da faltak, kornerrak, alboko sakeak ere bai, horra hobetu da pilo bat, uste dut hori landu behar dugun arlo bat dela, gero eta garrantzia gehiago duena, egia da auton ez dugula landu askorik, bai hori, baloiari garrantzia gehiago eman diogulako, baina hori hobetu behar da asko, eta gero hobetu behar dugu bai goian izan behar gara apur bat agresiboagoak edo vertikalagoak, espazioak hobetu eta atakatu behar ditugu, eta landu behar dugu atakatzen dugunean, erasoan gaudenean, nola antolatzen garaen baloia galtzen dugu fase horretarako. Hasiera batean esan dudan moduan etzen gure intentzioa edo esperantza lehen postuan amaitzea, bai bazen goian egotea, orduan hasi ginen garrantzia moten arlo oneri, baina gitxinaka joan garen heinia eta ikusi dugu partiak irazten ditugula eta goian gaudela eta ez dugula gutxandirik egiten, bai sentitu gara eroso eta bai sinestu dugula eta sinestu dugun heinean joan gara ateratzen, eta amaiera, denboraldiaren amaiera naiz eta erdialdean arazoak izan ditugun eta ez hain baten egon, denboraldian amaiera itxera izan da, nola bukatu dugun, taldea nola bukatu duen, eta jokalariak ere amaitu dute sentsazio honarekin eta nazional mailan egoteko gogoarekin. Etorkizunari begira, Mikel eta Gernikak seguramente batera jarraituko dabe, eta azkenean nire etxean nago, etxekoa naz, eta niretzat hemen egotea plazerra da, kriston aukera da niretzako unira talde antolatzea nazional mailan, eta etorkizunean egin nahi duguna da nazional mailan Gernika on bat ikustea, eta jendeak Gernikarekin nazional mailan disfrutatzea.